Gaurkoan, 650 usurbil bizi proiektutik eratorritako ekimen bat aurkeztera gatoz. Euskararen eta artearen usurbil, Ricardo Arregiren oihartzuna, 70 urte geroago. Badira 4 urte 650 usurbil bizi izeneko proiektua abiatu genuenetik. Proiektu honen bidez, usurbilen neurrira egindako turismo eredu eta turismo eskaintza bat bultzatzea dugu helburu, ohiko turismo moldeetatik ohiko turismo moldeetatik urrunduta, eta herriaren identitatean, usurbilen baloreetan, ondarean, izan ondare materiala, izan ondare inmateriala, zein azken urteetan, hainbat lotan abiatu ditugun, proiektu eraldatzailetan oinarritutako eskaintza bat osatzea da helburua, eta eskaintza hori osatzen goazen pixkanaka ez. Eta turismo eredu eta eskaintza honen eragileak, ez da turismo agentzi bat, herriko eragileak dira proiektu honen sustatzaileak eta proiektu honen motorra, ez. Eta horregatik, usurbil ezaugarritzen duen oro, bisitariei, usurbila eskaintza hau ezagutzera datozen bisitariei ezagutarazteko, irakusteko tresna izan nahi du 650 usurbil bizi, ez? Bere izenak esaten duen bezala, usurbil asko daude, bere garaian abiatutako eta osatutako parte-hartze prozesu zabal baten identifikatu genitun 14 usurbil, eta 14 usurbil horiek eskaintzen ditugu modu ezberdinetan. Izan, usurbil museo irikiak, zaintzaren usurbil, estok amairuren usurbil, zero zabor usurbil, euskararen usurbil, sagardoaren usurbil, derribaren usurbil, memoria historikoaren usurbil, ondarearen usurbil, elkartasuna kooperatibaren usurbil, errebotearen usurbil, eta txalapartaren usurbil besteak beste. Eta esan bezala, proiektua abiatu genuenetik, bisita gidatuak sortu ditugu, bisita gidatu horiek eskaintzen ditugu herriko eragileekin elkarlanean, eta gaur egun jada gure eskaintzan kokatzen dira artea eta euskal kulturari lotutako bisita, usurbil museo irikia ditzen dioguna, bai gure hondakinen politikarekin lotutako bisita bat, zaintzaren alorrean egiten ari garen eraldaketa erakusten duen bisita, memoria historikoari lotutako bisita bat, batez ere 36ko gerrak usurbil eta usurbiltarrak nola kolpatu zituen erakusten duen herriko kaixkoko bisita bat, sagardoaren kulturarekin lotutako bisita bat ere, eta baita ondareari lotuta batez ere elizak duen ondare hori erakusteko bisita. Baina bisitaz gain ere, beste hainbat tresna ere abiatu ditugu, gure erakusleio nagusia den webgunea bera, 650 usurbil bizi webgunea, eta horrik eratortzen diren hainbat aplikazio. Eta abiatutako ekimenen arten, batez ere, nabarmena eta berazgarria izan zen duela 2 urte, Xumetaren frontoi hartzeko muralaren 50. urte urrena betetzen zela eta horren bueltan antolatutako egitarau osoa, ez? Eta egitarau horren barruan, nabarmentzekoak Xumetaren lanarekin, obrarekin antolatutako bi erakusketak, Oskar Alegriak zinemagileak berak ere osatutako Zumeta 23 ikusentzunezko pieza, edota herriko eragileekin batera ere Xumetari egin zitzaion aitortza edo herri omenaldia Xumetik izeneko jaialdia. Eta horretaz gain ere, beste hainbat proiektu, guretzako nabarmentzeko beste bat, Gabonetan egiten dugun ontarra, badela usurbilgo ekoizpena, izan kultur ekoizpena, izan nekazaritza eta jakien produktuak biltzen ditu ontarra. Azkenean 650 usurbil biziren proiektuaren oinarrian badagolako batez ere transmisioa, zer izan den usurbil eta zer garen eta zer izan nahi dugun,
Eta, justu maiatzaren 22 antolatu dugun ekitaldi honek ere asko du hortik, transmisiotik eta balorean jartzea, orduan gure herrian egin zen ekitaldia, ikargarri bera balioan jartzea, eta batez ere, gaurko eta ondorengo belaunaldiei ere, euskararen eta euskal kulturaren bizi berritzea hartan esanguratsuak izan ziren, pertsona horien berri ere ematea, eta esaten nuen bezala, maiatzerako antolatu dugun ekitaldi honetan, euskara eta artea jarri nahi dugu erdigunean, elkarrekin uztartu eta euskararen eta artearen usurbil ildo horretan sakonduko dugu, Eta horretarako, baliatu nahi dugu maiatzaren 22an, justu beteko direlako 60 urte, Juan Jose Argain Udarregi bertsolariari egin zitzaion omenaldi hartatik, Eta omenaldiaren karietara inauguratu zen, frontoia damenean Remigio Mendiburuk egin zuen eskultura, eta horren baitan, omenaldi horren aitzakipean ere, beste hainbat kultur ekitaldi ere antolatu ziren, eta tartean da, esan bezala, Ricardo Arregi euskara batua eta euskal estatu baten alde egindako hitzaldi gogoangarri hori egin zuen. Gure ustez, 60 urte pasatu diren arren, gaurkotasunik galdu ez duten hitzak, gaurkotasun handiko hitzak oraindik ere, zer nolako testuingurua bizi dugun erreparatuta, eta batez ere, azken bolada luze honetan, euskarak bizi duen jazarpen eta erasoaldi eta ondarraldi honi erreparatzen badiogu, Eta injustu, batetik urte gurren hori delako, bizi dugun testuingurua delako, eta gure proiektu honetan ere sakontzen jarraitu nahi delako, 650 usurbikizi proiektua lantzen eta dinamizatzen dugun lantalde horretan, baloratu genuen, momentu egokia izan zitekeela, hain zuzen ere, guzti hori gogora ekartzeko, Gogora ekartzeko zeintzen garaiarretarako bizi zen giroa, frankismo betean, testuingurua zeintzen, frankismo betean, eta nola zentsura eta errepresio eta oztopo guztiei aurre eginez, antolatu zen ekitaldi hori, eta ekitaldi horren bueltako guzti hori, Eta nabarmendu ere, zenbait herritarrek, Bartzean nahiak tarteko, edo Felix Aizpurua tarteko, nola mundu belarri involukratu ziren, omenaldi horren antolakuntzan, eta osgarai horretan, gorka zegoen mugimendu baten, adibide izan zen, Nik nire aldetik, behin baino gehiagotan, eta Zumetaren muralarekin esaten nuen bezala, txalotzekoa dela, garai hartan, frankismo betean, orduko udalak, baina batez ere baita ere herritarrek eta usurbilgo herriak oroar, urte gogor haietan ere euskal artearen, euskararen eta oroar kulturaren alde egindako apustu hura, handik ulertzen delako ere gaur egungo usurbilgaren usurbil hau, Izan ere, markada haietan, Euskal Herrian izan zen kultur estandaren plaza eta lekuko izan zelako gure herria, azpimarratzekoa da zentzu horretan usurbilek ere, ez dokan mailu euskal kulturaren berpizkunde hura bideratu zuen mugimenduarekin izan zuen lotura, horren adibide herriko biseme, hartzean nahiak mugimendu horren parte izan zirela, eta mugimenduaren parte izan ziren askok ere, bere arrastoa utzi dutela usurbilen, Mikel Laboak edo Remigio Mendiburuk kasu, esaten genuen bizela. Horregatik, artea ez ezik, historia ere horretzen dute gure herriko kale eta txokoek, eta hori guztia nahi dugu ere balioan jarri, eta gaur egunera ekarri ere, maiatzaren 22an egingo dugun ekitaldi honen